Hogeita bost. Hogeita sei. Hogeita zazpi. Hogeita zortzi. Hogeita bederatzi. Hogeita hamar. Hogeita hamaika. Hogeita hamairu. Hogeita hamalau. Hogeita hamabost. Hogeita hamasei. Hogeita hamasei. Iñaki Azurmendi, horretor, 15 garrenera, 14 garreneko azkeneko estrela gara. 15 garrenera, Iñaki Azurmendi eta azkeneko espuinean, Mikel Larrañaga. Aurtengo kopako errea. Horrendik ez da amaitu, baina hor geltotzeko azkeneko txapeldun Mikel Larrañaga. Mikel Larrañaga txapeldun nahi número. Urrezko aizkularien kopa. Eta Guteiru. Nikalau. Gutamos. Gutashei. Gutashei.